Antonio presiopean dago, korrike egitea da bere pasioa, baina olimpiaden marka lortzea kosta egingo zaio. Aitonaren ametxe hau nahi du. Apo, Antonio! Oztopak ditu bere lasterketan, neskalagunarekin arazoak hasi dira, entrenatzaileak konfiantza galdu du beregan eta bere aita hilzorian dago. Mireia edo Veronika aukeratuko aldu? Leiala la trampatia izango alda. Madridera joango alda eta handik olimpiadetara bere marka lortuko aldu? Zorte hon... Eskerrik asko!